2001ko martxoaren batean ireki zuten Oiartzunen herri musikaren txokoa. Juan Mari Beltran herri musika jole, ikerle, egile eta irakasleak urte luzetan bildutako soinu tresnak, musikari buruzko idatziak eta ikusentzunezko materiala dago bertan kontsultagai. Zorionez, suerte izan dut, musikaren bitartez, jornala ateatzez gain, kontzertua direla eta hitzaldia direla eta ikastarra direla eta bestelako dirua lortu dudala, hau da, soldatatik kanpo, eta guzti hori hemen dago. Eta segunda zenbat izan dudan, ausartu naiz gauza bat edo bestea erostea. Gu ibiltzen gerala, ehiztari bezala, ez? Beti, nora guazen, nik uste sekulan ez dudala egin, nunbait jun oporretara eta bate gabe etortzia. Gurea ikusi behar degula, baina panoramika zabal batean eta ez modu itxian. Herri musikaren txokoak Juan Mari Beltranen musikarako zaletasunaren sorrerarekin du lotura estua. 7 urterekin bere lehen txistua hartu zuenetik, herri musikaren eta herri musika tresnen artean pasatu baitu bizitza guztia. Gauza gutxik egiten diote ihes begietatik Beltrani, eta batean eta bestean, bateko eta besteko soinu tresnak zein bestelako dokumentazioa jasotzen pasatu du bizitza. Honea etortzen ziren kanpoko taldeek ze jotzen zuten, nola jotzen zuten, ze musika, eta kanpora joaten ginenean gauza bera. Ordukoa da, interes hori hemengo musika ateratzen ziren diskoak, edo ateratzen ziren liburuak, edo erostea eta biltzea. Kanpora joaten ginela txistu antzeko tresna bat ikusi eta izan ezkero hori eskuratu, edo harren musika, edo harren literatura. Hori urtetan osatzen joan zen bilduma bat, bai soinu tresnak, bai grabazioak, bai literatura, bai argazkiak eta halako materialak. Proiektuak denbora luzea zeraman Juan Mari Beltranen buruan, baina 80ko hamarkadan mamitu zen. 1980ean idatzi nuela aurreneko aldiz aurre proiektu bat. Halako zeozer antolatzeko. Herri musika inguruko etxe bat, zentro bat. Asmo eta helburu oso zabalak eta hori 80ean gertatu zen, baina 80ean lan berezi bat eskatu ziaten eikia Aita Jorgerriezu lagundu behar nuela, Aita Donostiaren kantzionero euskal kantutegia edo argitaratzeko lan hori prestatzen, 4 urte nituen horrekin, eta 84ean berriz ere heldu nion gai honi, eta orduan aurre proiektu baino potolo hau idatzi nun, eta hasi nintzen ate joka zenbait tokitan. Eta horrela, Oiartzungo udalak baiezkoa eman zion. Ergoien auzoko eskola zaharra eskuratu eta materiala ekartzen eta antolatzen hasi zen Beltran. 2001ko martxoaren batean inauguratu zuten arte. Guretzat oso importantea da, Euskal Herriko musika ikasten nahi dien hoiei eskaintzea, beraien lanak egiten nahi diela eta konsulta egiteko eta hemen dagoen materiala erabiltzea, oso importantea da. Oso importantea da ere, musika egileek hemen aurkitzen dutela zenbait ideiak edo zenbait materiala, gero beraien musika egiteko. Gero, importantea da guretzat ere, musika irakasle diren horientzat hau eukitzea, beraiek eta hori jasotzen dugu, asko ikasten dutela ere, eta musika nola erakutsi beraien eskoletan,
Baina horrekin zuzenean lotuta, guretzat oso importantea da, musika ikasten ari diren hoiei hau eskaintzea ere. Beltranek herri musikaren txokoan dituen instrumentu guztietan bada bat besteetatik bereizten dena. Eta ez desberdina delako, baizik eta bilduman dagoen guztietatik lehenengo erosi zuena delako. Vitrinetan dagoen nik erosi nuen lehenengoa, zea da nik 18 urte nitula. Miranda de Ebroko San Juanetan 4 egun jotzen pasatu nitula, eta han irabaziteko diruarekin, aitarekin eta zenarekin negoziatuz, txistu on bat Isidron Sorenak egiten zuen horietako bat erosi nula. Euskal Herriko soinutasen artean, nik uste gehienak hemen gehienak ikusten direla. Ezinezkoa izango litzake eta komenigarria ere ez denak jartzea. Adibidez, bilduman izango dira 30 bat txistu mota. Egile ezberdinak, garai ezberdinak, toki ezberdinak. Baina hori ezin da vitrinan jarri. Baina hemen daude. Ikertzaileen bat edo hortaz hori estudiatzen nahi den norbaitek beharko balu hor dauzkadenak. Baina bisitari arrunta batentzat nahikoa da txistu zartzar bat, espelaz egiten zen garaikoa, ebanozko txistu beltza bat, gerokoa, hori gaur egun erabiltzen dena, edo kuriositate gisa, 60. hamarkadan metalezkoa izan ziren txistu haiek, eta nahikoa da. Eta gero, hobe da munduko beste txistuak antzekoak ikustea. Izan ere eta ikusgarriena, bertan aurkituko ditugun soinu tresnak badira ere, herri musikaren txokoak duen dokumentazio zentroa erreferente ere bada herri musikari dagokionean. Literatura, ikusentzunezkoak, argazkiak. Soinu tresna bilduma honek duen baloratzerakoan garrantzia ematen diona zea dela. Soinu tresna hauen hotxak hor gordeta daudela. Entzun daitezke. Denak, bai hemengoak eta bai kanpokoak. Soinu tresna hauen inguruko literatura hor daukagula. Soinu tresna hauen inguruko irudiak hor daudela. Orduan, bilduma guztien artean, osatzen dute bilduma bat, herri musikaren bilduma. Eta bilduma hortan berriz diot, hemen nagusia eta gehiena bertakoa dugu. Hau da, nik urtetan ibili naiz nire grabagailuekin Euskal Herrian. Kanpoan ere ibili naiz. Eta kanpokoek ere etortzen dire tarteka honea, beraiek ez daukatela eta hemen dagoela material horren bila, baina bereziki hemengoa da hemen daukaguna. Eta horrekin nik uste dut gure ekarpen handiena egiten degula. Eta herri musikaz ari garenean ez nahastu, ez gara soilik Euskal Herri musikaz arieta. Batzuk nahastu egiten dira eta honi beste izen bat jartzen diote, ez? Euskal Herri musika txokoa. Ez da Euskal Herri musikaren txokoa, baina baita. Hau da, herri musikaren txokoa da eta hemen gaude. Bisitarien artean batzuk badire, baina hemen gehiena Euskal Herrikoa da. Eta bai, hori da gure helburu nagusia, gurea erakustea. Baina gurea erakusi behar dugu modu irikian. Ezin dugu gurea erakutsi mundutik aparte. Niretzat oso importantea da, bisitak beti hasten gera aerofonoetatik, eta aerofonen artean flautetatik, eta flauten artean esku batekin jotzen diren flauta horiekin. Gure danbuliteruak edo, gure txistulariak edo, xirulariak edo. Eta aurreneko vitrina hortan mezua da danbuliterua bertakoa eta unibertsala. Hori da gure mezu nagusia, ez? Gu mundukoak gea, baina gu gea. Importantea da hori, alde batetik,
danpoliterua mundu osoan ezagutzen dela, baina herri bakoitzean berezia dela. Eta azken finean herri musika eta herri kultura hori dela, munduko kultura, baina herri batek unibertsala den hori partikularra egiten duela. Herri musikaren txokoan, herri musikarekin lotura duten ikerketak, bildumak, kontzertuak eta bestelakoak ere bultzatzen dira. Herri musikak ez duelako zerikusirik behin existitu zen eta galtzear dagoen genero batekin. Herri bat bizirik dagoen bitartean, herri musika existituko baita. Herri bat bizirik mantentzen den bitartean eta jarraitzen duen bitartean eta berea egiten jarraitzen duen bitartean, herri musika existituko da. Gainera, igual da nondik etorri den. Gaur egun gertu daukagu, bertan daukagu, trikitu isa. Tresna bat, Euskal Herrian ezagutzen ez zena, 19. menden bukaera. Tresna bat, gaur egun ere kanpotik ekartzen dela. Baina inork ez du esango hori ez dela gure berezko musikaren atal bat, gure herri musika, eta inork ez du esango gaurko ez denik. Guk ere horri helduta ez dugu museo izatea gauza zarrak biltzeko biltegi bat. Guretzat hau da plaza bat nun aukera daukagu guzti hau erakusteko eta jendea disfrutatu behar dula. Eta saiatzen gera gure bisita guztietan ere bai, jendeari erakusten, baina modu bizi batean. Modu bizi batean, eta hori, izan 4 urte izan edo 10 urte izan edo 15 urte izan, ikasle horiek hemendik atea behar dutela, alde batetik zer ikasi dutela, aspertu ez direla, baina bereziki ondo pasatu dutela eta disfrutatu dutela.